abio jaren duzela! Guazen, hartu gozatzen dagoazen! Sirenak entzuten dira, donatea, aurre lakera, favore! Cara, cara, ¿tú tampoco cantas? Ven aquí, rápido, a ti solo te quiero escuchar. Cara, vamos. Cara al suelo con la camisa kaki. No he tenido ningún abrazo. Eso erik es mantarik. Bastar batean erretreta, handik zetorren jatxa, jasale zinazen. Orduan konturatu nintzen, inutila izango zela oiukatzea, edo laguntza askatzea. Milaka eta milaka gizon odol ustu, ehunka senide bihotzetik utzi, eta guztia herriaren nahiak eutsi, hautsi eta beren egile gorrotasuna herriari ezarri nahiaz. Mirakruz gainatik, Santa Catalina zubia pasa eta diputaziora heldu ziren. Hiria ia hutsik zegoen, biztanleria erdiak zekaten gutxiakin alde egin zuten, batez ere langile auzokoak. Sirena! Sirena! Abioia dantzela! Guazen, hartu gozatzen dagoazen! Sirenak entzuten dira!